guardion. Zaizete, paella prestatzen? Eta arrozaten nun dago enikan? Lehenbiziko ze tipulina, behar den bezala, rirra. Bat lanian eta gainontze guztia behira. Yes! Hau da gure Euskal Herria. Bueno, zer dituzue? Bat lanian eta beste bat nirekin lehiatzen. No. Bai? Pres? Euskalduna, bai? Ordo bagizu. Bost baiet lehiaketa, galderak, erantzun. Bai, ez da? Venga, bost baiet, daka. Jak, lasa, nik hartuko. Bueno, izena? Ane. Bueno, bagizu, bost baiet, galdera, 5 minutu. Uduri zaude? Bai. Bota, askatu dena, askatu. Baina, bera, entxeako zu, barrila osoa hor paella prestatzen. Eta zu momentuz jai. Bai. Zer moz abestiak eta ezautzen dut dituzu. Bueno. Bai, denbora. Jarraitu abestia. Xalala, riki, xalala, riki. Denbora! A ber, abesti osoa, da perritxen eta torratzen abestia. Xalala. Hori ez da kasi ganatzen zuen, Nola, a ber, nik gaizki kantatu. A ber, neskak, torri, baldak izte kanta. Torri, a ber, morena, torri. Torri neskak. Ja, no, zoaz, torri neskak, torri, men, lagundu pixka, torri, jarri men. A ber, eta zuekin Zarauzko duoa. Abestu. Xalala, riki. Xalala, riki. Ez duzen, Koreografia gatik beste hogei, Eta koreografia nola zen? Beste hogei. Pero ez zena inzaila? Bueno, ondo, pirritxo eta barrotz. Eskuminak emendikan. Bueno, 12 segundo besterik ez. 20 euro patrikan, eta ez da hasi besterikan egin. Debora, zer herrialdetan jaiozen Alaska? Olvido kara. Zein herrialdetan jaiozen Alaska? Herrialdea, Venga, mucho, galdetu, mucho. México, bai. Denbora. México lindo y querido. Alaska. Mexikon jaio da? Bai. Bai, zuzen oso ondo. Tak, bertzo euro. 24 segundo besteik ez. 24, ondo aizea. Bueno, Ane, Zarauz zaraltzea. Bai. Oso gaztia gaina, ez? 18 urte edo? Zer? Ondo. Nahizo, 35 botatzia zer? 22. Bueno, jogurina. Bai. Oinigan jogurina. Ondo. Denbora, nora doaz Bruno eta bere familia pijama marradunaz jantzitako mutikoa filmean. Nola, el pijama de rayaseko pelikula, no joa? Nora doaz Bruno eta bere familia pijama marradunaz jantzitako mutikoa filmean. El niño con el pijama de rayas, a rayas. El niño de pijama de rayasekoak no joaz. Zer dialdetara joaz. Bai, no joa. El niño, hau da, gazteleaz, el niño del pijama de rayas, ez? Zen gazteleaz? El niño de... Campo de concentración batean. Bai, baino zein? Bruno? Baino ze kanpo konzentrazio? Joder. Konzentrazio eremu, baino zein? Nola izen hau? Bai, Alemanian, bai. Konzentrazio Zan kampua. daiteke? Auschwitz? Nola? Auschwitz? Bai? Bai. Denbora. Hoi kantzabe baino. A ber, hauskatu ondo, a ber, Auschwitz. Hoi, Zumaian zarautzen horrezen da? Bai. Auschwitz zer da, hemen onduan dago? Nik aleman ez dakit. Ez. Dankeschön, kartofen, auf Wiedersehen. Danken. Ondo. Ez dakizu zer? Nekoa. Eta nola da Auschwitz? Auschwitz, W tartean. Bai, zuzen, oso ondo. Dani bertzo 2 euro. Bueno, 60 euro, minutu bat eta 13 segundu. Zeize, ikasten noan ikan? Bokatu nun erizaintza. Bai. Oain lanian egon izaekan. Eta oain berriz ikasten hasekan ez. Eta denteko denbora teatzen, neska? Bueno, jarrai dezagun. Denbora, zein da abenduaren 27an jaiotako baten zodiako zeinua? Abenduaren 27an. Norbait abendukoa da. Abenduak zein ditu urteak. Abendukoa zeate. Bai. Eta zer signo de zodiako da Ni abenduak. azaru ganaiz. Eskorpio. Ondo? Sexo a tope. Capricornio. Capricornio. Bai. Denbora. Capricornio.
Zu noizkoa zea? No txailekoa. Otsailekoa, eta otsaila, zu zertzea zu? Akuario. Akuario. Ni naiz azarokoa. Ni naiz eskorpio. Buah, makina bat. Ze? Bai. Makina bat? Bai. Baina, bueno, galdera zen, abenduran 27an. Eta zu diozu, Capricornio. eta euskaraz nola da Capricornio? Zagatik. Ezatza, eako irakaslea zantzea zu. Bai, baino. Capricornus, bai! Oso, bertxe bai euro, ondo! Jak, ondo txen. Zenba kuadrilla hemen tortilla paella prestatzen? Mira. Asko, ez? Bai. Eta zezate, gehienek emaku... Oi, eta hau? Berde. Euskalduna naiz eta harro nago. Bai, noski, hoixen bai. Minuto bat eta, joder, noa zazen doa jantzaren. Minuto bat eta 19 segundo. Zenbat diru ja? Bat, bi, joder, 80 euro. Denbora, zein euskal herrialdetan dago Serantes mendia? Zein euskal herrialdia, dago Serantes mendia. Bueno, metxe. Xerantes mendian dago. No, jende askori Euskal bada. Herrian ze probintzitan. Xerantes. Ei, Idea. ura oma, ura. Ona, ez dago fresko? Fresko zio. Epeltzen, ondo. Ura ongi dago, a ber. Ane, Bizkaian dago, denbora. Serantes herria, o Serantes mendia, Bai. herrialdea. Bizkaia? Bai, oso ondo, zuzen, bertze bai euro, oso ondo. Eta azte horretan entrenatu bertzu paella, ze bi ordu biak eta laurden ja. Zakit, bukautakoan. Baina, izaten denean tipula eta berotzen, eta baina olla asku, aztaki zer, arroza bota, eta behar dula bere denbora. Karo, baina ondo iteko mantxe, merda. Bai, baina garaiz entregatu ere, bai, bestela. Denbora, zein herrialdetan dago Kolonia hiria? Zein herrialdetan dago Kolonia hiria? Venga. Kolonia herrian nun dago? Kolonia herrian nun dago? Alemanian. Listo, Alemanian. Denbora! Un Joder! segundo parea jundia, Lasai. Bina, abizatu, bita hogeita mabos, besterik ez. Kolonia hiria Alemanian daola. Eta hori jakiteko araño juntzea? Hori galdetu barra dago zer? Esan izu lehenu alemanez ez dakitela, eta orduan, Baina zozera dakizu. danke. Eta Kolonia, danke, danke, horren danke. Bai, oso ondo, Alemanian dago, bertze bai euro. Jak, 120 euro. Eta denbora ardia gortuta. Bueno, eta 5 segundo gehiago. Ez zaude bat ere gaizki. Zenbat zaiteko harrilan? Amaika edo. Amaika. Bueno. Baka, denbora, zein liburutan agertzen da Xerezade pertsonaia? Zein liburutan agertzen da Xerezade? Nola dau, Nola dau, hori da. bai. Zein liburutan agertzen da Xerezade pertsonaia? Zean, alfombrana nola da? alfombrana. 1001 gau, bai, nola da? Bota. Venga hori, 1001 Mila eta bat zen. gau. 1001 gau. Bai. Bai? Sakatuko dut, bai? Bai. Denbora. Monezuk erran? Alfombrarena, eta ez dakizet, eta Xerezade. Zuer altzaude? Ez. 1001 gau. Bai? Xerezade, Ez que, holako ipuñak eta ez dazkit. Ez. Bai, ondo! Zuzen! 1001 gau! Oso ondo, Xerezade! Eskarrak, ez zen erakurtzen eska. 140 euro ja? 3 minutu, agortuta, baina beste bi falta dira. Agitzongi Akitzongi. aizea. Musika gustoko. Bai. Denbora, zein da Gordon Matthew Thomas Summer abeslariaren ez izena? Abeslariaren ez izena. Gordon Matthew Thomas Summer. Zein da Gordon Matthew no seke musikari bat? Ez izena. Idea. A ber. Geatu. Ja. Bai. Nor? Ez dakit baino geatu. Agratu, izen bat ez bota? Bai. Denbora. Bueno, bota bestela dauzen izen. Gordon Matthew Thomas Summer. Joder, Sting. Venga, karri bai euro. Karri bai euro, oso ondo. Hain, izen motzazun, Edo du, Bai. Sting jaunak. Baiz norden Sting, ez? Hola, bezlari oso ezaguna. Nik euskal musika bai, baina... Hola, rubio bat eta hola, guapo eta... 79. Denbora, nola ditzen zaio musika munduan ahotsik zorrotzena duen pertsonari? Soprano. Bai, zorrotza, Bai, denbora. Soprano? Hori da altuna, ez? Zorrotzana.
nola ditu zaio musika munduan ahotsik zorrotzena duen pertsonari. Soprano? Zuzen, oso ondo, oso ondo! Jak bertze bai eguno. Alizia ondo, Iruta hogeita mezortzi. Oin lanian zaude edo? Bai, bueno, bukatzea kontratua berurren urtean. Bueno, bentsat... Ikasle asko hastian aikan. Bueno, bentsat eguna salatuta daukazu. Eguna eta martxo honetan hastia ere bai. Bueno, denbora, zein iritan dago erosten harresia? Zein iritan dago erosten harresia? Uxo, erosten harresia ze iritan dago. Erosten harresia ze iritan dago, maia. Erosten harresia ze iritan dago. Bidea. Bera, bota bat. Berlin, jaka Alemaniakin topaigean. Denbora, Berlin. Erosten, no suena alemán igual, Erosten, lamentazioak. El muro de las lamentaciones. Eta nun dago? Alemanian dago? Edo nun dago? Jerusalenen! Amiga! Bega, karri 1 euro. Karri, epa. Kostatzen zaizu, Eskatzia. 4 eta 9 segundo. 4 minuto eta 9 segundo. Txapela buruan eta ibili munduan. Ibili barra dago kanpotik jakitiko zein nongi bizi garen hemen. Konparazio egiteko, ezta? Bueno, denbora, zein hiriburutan daude Tullerietako lorategiak. Tullerietako, Tullerias. Tullerietako lorategiak ze hiriburutan daude? Zer? Tullerietako lorategiak ze hiriburutan daude? Ze galdera di hauek, Bakizue, Tullerietako lorategiak ze hiriburutan dauden? Parisen, denbora. Karo, esan dut Tulleri. Horregatik, esan baino... Tullerietako lorategia. Bai, oso ondo, zuzen! Hau makina, jak bertze bai euro. 150 euro, eta denbora 4 eta 42. Zu pelikulak eta ikusten dituzu, ezta? Ez, nahi beti irakurri. Ere bai. Eta bueno, normalean pelikulak eta nondik ataratzen dira? Bai, liburutik. liburutik. Ordon, ikus dezagun. Denbora, zein aktori izan zen Howard Hughes, hegazkinlaria filmean. Hegazkinlaria, El Aviador filmean. Leonardo DiCaprio. Zein aktor, Leonardo DiCaprio. Bai, denbora. 4:54. Aktoria zure uste Leonardo DiCaprio. Itxen dugu momento Leonardo DiCaprio. Lehenbiziko, bai, zuzen, oso ondo, 20 euro. Eta orain, harri, 160 euro, eta hain imar dugu gure momento Leonardo DiCaprio. Momento etanik, a ver, Harry musika. Vale, ya está, tontakeriak aparte. Extra, bueno, Extra, eman iberdia bertze bai euro. Kantatu, antzerkia. Bueno, mira, 6 segundo faltan dira. 6 segundo. Eta izango da azken galdera. Oso azkar. Erraxa da. Oso errax. Bai, oso errax. Denbora, Donostiako zein jauregitan egiten dira Euskal Herriko Unibertsitateko dago ikastarriak. Denbora! Bueno, oso txarte irakurri dut, baina erantzuna ona zuzen! Hau presiopean aditzia da, Bueno, baina, 4:58. 180 euro, txalo, bero bat! Oso ondane! Bueno, bina ez da bukatu. Hau biderbi, ala 0. Erresa da. Erresa da, proba. Bai, diote, bai, erresa da. Venga, ingoet. Bai, bost baietz? Daga, bost baietz, zindu zaigun proba eta Euskalduna naiz eta arronago. Eta erran dizute, jakin gabe, men paia lehiak eta honekin lotura izango duta. Badu lotura. Bai, badu lotura. Badu lotura. Inbar duzuna da, minuto batian, ekarri, 80 paia, ja! 80, Barrena, lasai. Venga. Ja. Eunta larogei duzu, zemat? Eunta larogei? Bai. Bueno, 60 ez da joko bat. Bara, sorte hon. Mikroa duen tipua bilatu behar duzu. Zuk hartu mikroa, Joder. eta eskatu behar duzu, zera, 20 lagun, onat etortzia, arroz eskukada batekin, eta behin 20ak hementxe daudela, gu erdian, batera, arroza bota, eta erran,
gora Ezkonberriak. Eta horretarako 2 minutu, ja! Eta nirekin, Bera izango da nobia, eta ni izango naiz nobio. Hartu, Amaia. Nun dago? Favore bat, 20 pertsonak hartu eskuka bat arroz eta etorri area. Mesedez. Bixi, mesedez, eskuka bat arroz hartu eta etorri. 20 pertsonak goitu. Hemen. Ai, mesedez, Mario, zube. Pentsa, torpizo, tropa. Hemen. Jarri hemen. Ez bota bainik, jarri hemen denak. Zedako. A ver. Jarri ara, segi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bueno, jarri denak hemen, jarri azkar. Jarri. Gu bio kapitxe. A ver, jarri denak hor. Ordon, zuk antolatu. Guztio bota baruta arroza derran gora Ezkonberriak, esan. Venga, Dano bota, A ver, zuk erran, agindu, venga, demorra pasatzen. Balbita iru, gora Ezkonberriak! Denbora! Riozterra! Bueno, eskerra txano nodan. Bueno, txoin. Proba inbartzun. Joder, arroza, kendu. Proba inbartzun. Proba ina dago, baina denbora barruan. Horretarako 2 minutuko tartea zuen. 2 minutuko tartea. Eta proba induzu. Gaindituta! Proba! Minuto eta 20 segundo. Ordon, Tori, kontu hau, Iban. Tora, a ver, dirua. 180, ezta? A ver, txoin. Ustedes prisa dute. 20, 40, 60, 80, 100, eta 180, 300 eta 300 euro. Txalo bero bat! Eta nahi, bukatzeko, Ezkonberriak gara, ezta? Baskaria pasada, goazten hotelera. Asko pixatzen. Bagoazela!